Bai, batez ere, bere bizitza esparru guztietan euskeraz bizi nahi duen herritarrentzako garrantzitsua da gogoraraztia administrazioekin ere indezakela euskeraz, hori bere hautua dela eta hizkuntza horretan tramitiak egin nahi balin baditu administrazioa ere prest dagola eta dala euskera normalizatzeko eta arlo guztietan presente egoteko modu bat. Igual kanpaina hauek bai aktibatzen dute burua eta esan nik nire bizitzan autu egiten baldin badet euskeraz egiteko, zergatik esparru hontan ere ez etingo euskeraz, eta hori batez ere komentatzen genuna hori. Igual esparru hauetan bai jotzen dugu erderara lehen etxitako hizkuntza bezala, orduan klik hori bilatzen dugu hizkuntza aldatzeko. Zailena lehenengo aldian izango da, azkenian hiztegi hori urtero errepikatuko da, errenta aitorpenen behar dan bakoitzian, hizkuntza hori berdina da, orduan igual hasieran bai tresna horien beharra egongo da pixkatu hitzeko hizkuntza horretara, baina gero behin dinamika hartutakoan erresa da. Errenta aitorpena iteko dauden 3 modutako bakoitzian euskera aukeratzeko bidea edo aukera dakazu. Autolikidazioa egitea erabakitzen degunean, autolikidazioa onartzen degunean besterik ez da inbiarrebak esan euskeraz gustatuko litzaizukela egitea eta horrekin hizkuntza hori aplikatuko litzaizuke. Gero mekanizatua iterako orduan, hitzordua eta hartzen degunean, hitzordua hartzen degun momentuan telefonoz edo saretik edo dena delakoa aipatzen da euskeraz ingo itea gustako litzaizukela eta horrekin zuzenean euskeraz ingo zenuke errenta aitorpena. Eta gero internet bidez ezkero, berdina, hizkuntza aukeratzerako orduan, euskera aukeratu eta errenta aitorpena lehenengo aldiz edo lehenengotako aldiz iten dutenei, azken baten igual baldin bada zure lehenengo errenta aitorpena edo bigarrena edo hirugarrena, lehenengo aldi hontan, hasiera hontan, hizkuntza aldatuz gero, hemendikan eta bizi, aldezu orain aukeratu ezkero, ematen diozu zure buruari aukera bizi osoan errenta aitorpena euskera ziteko. Saltoa handiak egotia ez da erresa, baina behin 1700 iristia lortuta, hurrengoa 2000ra iristia izango litzake. Hor azken urtetan erronka izan zen 1700 eta lortu da eta hurrengoan 2000ra nahiko genuke iritsi.